Bueno, ze moduz txorruak gustatzen jatzu ez? Ondo, ez? Egixa da, txikixa dala, baina, bueno, gehiago itxen baldin badute beste eibarko puntu batzuetan, ondo, ongo zan. Umiak dakagunontzat garrantzitsuak direla, baina egisa da, gaur ikusi moduan nahiko txiki geratzen dela hainbeste pertsonentako ez, eta agian bebai ondo egongo litzateke alden neurrian beste hiriko beste parte batzuetara mugitzea horrelako atxorroak, ekimenak ez, eta urek tasko, nolabait aktibidadiak uda parte ontarako. Gaur bero asko egon da, eta badakigu gertatzen da nolakotan bebai. Zelan pasau dozu? Ondo. Etorri zara gehixeotan? Gaur da, hemen galdia, ez? Euskisa etxen daenean, itzala topatzea besta erreixa, eta hortxe oso fuerte jotzen da, eta baina ondo. Piztinea junbiarrian herri bertan erdialdian eukitzea, ondo tortzen da. Gu gurasoak, gutxienez, ezin ditugu ikuste gure umeak. Zeren, dauz pioak guru, eta gauz, nundo gure umeak. Baina, bueno, moldatzen dira. Azkenian ume maila asko nazten dira, eta ez da erretxa. Bera gustora da biz, Bai, ondo. Eta umiek ondo pasatzea, baina gaur ikusi dugu, kriston ume pila daudela eta leku gutxi azken finean, ez? Ulertzeko eta Eibar ez dela agian lekurik aproposena, horrelakoak pixkanaka eskalatzeko, ez? Baina nik uste dut beharrezkoa dela eta tokiak bilatu behar dira zela.